nik esango nuke sakana badela berez bailara bat nun kirol asko egiten den. Baina kirol orientazio zerbitzuarekin bueno, bere etxean sedentarismoan dagoen jendearen gana jo nahi izan dugu. Eta jende hori sofatik atera eta kalera atera arazi. Zerbitzu hau sakanako pertsonei aktiboi dago zuzenduta, batez ere hirugarren adineko pertsonei, gaixotasun kronikoak dituzten pertsonei eta baita ere baztertze arriskoan dauden pertsonei, ez? Eta gure helburua azken finean da pertsona hauetan jarduera fisikoa egiteko ohitura txertatzea, bere osasuna eta ongizate orokorra hobetzeko. Oraindik zerbitzu berria da eta bueno, hasiera horretan toki batzutan arrakasta handiagoa izan du, beste batzutan ezagutarazten ari gara zerbitzua. Baina badira herri batzuk nun arrakasta itzela eta ahoz ahokoa funtzionatzen ari da. Hartzaileek oso ondo hartu izan dute eta horiek dira hedatzen ari direnak ideia.